Ez. Bela nahez ezagutzen. Eta ez da ezagutzen, inkluso nire inguruan bizidan jendeak ez du ezagutzen. Naiz eta rekruzimendu horiek sortu. Baina, bueno, claro, bueno, batetik Jose Azurmendi ez da erreza irakurtzen. Esan nahi dut, gure artean Kant bat nork irakurtzen du, edo Hegel bat nork irakurtzen du, edo Heidegger bat nork irakurtzen du. Oso jende gutxik irakurtzen du, esan nahi dut, konparazioak hor jarri behar direla. Egia, esto, Jose Azurmendik ez du literatura egiten, ez du poesia, bueno, egin zuen, baino, oso pentsamendua lan garatzen du. Eta gainera oso modu sakonean, oso modu intensoan. Eta horrek jakina ezin du izan publiko masibo bat, hori garbi dago. Baina horrekin batera, Jose Azurmendi ez da Kant, ez da Schopenhauer, ez da Kierkegaard, ez da Hegel. Ez, Jose Azurmendi da lehen hitzetik, lehen esalditik, lehen liburutik Euskal Herriari hitz egiten dion gizon bat. Eta bere helburua Euskal Herriaren alde lan egitea da. Eta ez bakarrik helburu, baizik eta nik uste dut, berak egin dituen proposamen eta formulazio guztiak direla fundamentalak Euskal Herria ulertzeko, batetik, baina baita ere Euskal Herria dagoen minorizazio egoeratik ateratzeko. Jose Azurmendik proposamen bat dauka oso argia, eta gainera oso lotua kulturgintzarekin. Eta hortan, Jose Azurmendi ez da Kant irakurtzea, Jose Azurmendi irakurri behar da, hain zuzen ere, pentsamendu politiko bat garatzen duelako. Oso txertatua gure herrian.